Denok gaudenez, atxaldean, eta itzulera hon, espero dut oporrak ondo pasa izana. Gaurkoa ezoiko udalbatza da, zehazki 2023ko irailaren 5. udalbatzaren ezoiko osoko bilkura, eta puntu bakarra daukagu gai zerrendan, udal ordezkarien izendapen aldaketa San Marko mankomunitatean. Arratsaldeon, onartzeko eskumena duen organoa, udalbatzarra antolaketa batzordeak aurrez diktaminatuta. 2023ko ekainaren 26ko osoko bilkuraren erabakiaren bidez, udalaz gaindiko erakundeetan udal ordezkariak izendatu ziren. San Marko mankomunitateari dagokionez, 2 kide eta 2 ordezko izendatu ziren. 2 kide horietako bat aldatu behar da, eta baita ere bere ordezkoa. Alkatetzak egindako erabaki proposamena eta idazkari orokorrak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udalbatzarrari proposatzen zaio lehena, ezeztatzea Bernard Lemos Taberna eta Eneko de Lamo Jimenez urrenez urren San Marko mankomunitateko bokal titularraren eta ordezko bokalaren izendapenak. Eta honako izendapen hauek egitea 2023ko ekainaren 26ko udalbatzako akordio bidez izendatutako beste bokal titularra eta ordezko bokalaren karguak aldatu gabe. Bokal berria titularra izango litzateke Einaut Grazia Ibarra eta ordezko bokala Bernard Lemos Taberna. Bigarren, erabaki honen berri ematea bidezko ondoriotarako interesdunei San Marko mankomunitateari eta udal sail eta departamentuei. Eta hirugarrena, betetzea akordio honetan adierezitakoari buruz publikotasun aktiboari dagokiona. Eskerrik asko Nagore, honen inguruan zerbait esateko. Konforme, bozkatu egingo dugu. Aldeko bozkak. 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak. 10 abstentzio. Beraz, bederatzi barkatu, bederatzi. Ados. Bederatzi abstentzio, onartuta, bai, Joseba falta da, bai. Bai, alderdi sozialistak kide bat gutxiago dauka, bai, hurrengo plenora arte behintzat. Hori da, oso ondo. Bederatzi kontrako, abstentzio barkatu, onartuta geratzen da, eta honekin amaitzen dugu aurko ezoiko batzarra. Eskerrik asko guztioi.